Kaixo eta ongi xin bertzegun batez, Onat magazinera gaur asteazkena. Dugu abenduaren 21 gaurkoan ere bai, bi gonbidatu izanen ditugu bi elkarrizketa. Lehenik eta behin, Isabel Aleman Amaiurko alkaterekin egonen gara, izan ere Amaiur bat urtero eleberria aurkeztu zuten duela gutxi Jon Alonsok idatzitakoa eleberri beltza, Amaiurko kontuekin, gazteloren kontuekin, zer ikusia dutena 800. urte hurren honetan, eta bera kontatuko dugu horren inguru, eta baita ere, nola bizi izan duten urte lanpetu hau, Amaiurren, eta hortan ibiliko gara kontu kontari. Bigarren elkarrizketan berriz, Odei Domingorekin egonen gara, Odei magoa, dena, hori modu horretan ezaguna, izan ere Atarrabian 28an ikuskizun bat eskainiko du sentsazioak izenekoa, eta berarekin arituko gara bai, noski, espektakulo horreta solasean, baina baita ere magiaren, ilusioaren eta showmanen mundua solasean, ikusko duzu aski elkarrizketa interesgarria, Odei gainera arrasongi solasten da, eta guzti hori izanen dugu. Hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1811 urteko abenduaren 21ean, Fray Pedro de Córdoba Dominikoak, mundu berrian indioak gaizki tratatzen zireneko lehen salaketa egin zuen. 1869an, New York Heraldek, Edisonek elektrizitate bidezko argia asmatu zuela anuntziatu zuen. 1880an, Manu artean, Erresuma Batuan, emakumeentzako sufragio eskubidea onartu zuten munduko lehen lekua izan zen. 1980ko abenduaren 21ean, Jose Miguel Barandiaran, antropologo, etnografo eta apaiz ataundarra zendu zen. Ikus dezagun aste honetako agenda kulturala. Euskarazko irakurketa klubean, Arrosadiako liburutegian, Irene Nemirovskaiaren Arimen maisua liburua zarituko dira. Jardueran izen emateko formularioa bete behar da, 6:30 izanen da. Abenduaren 21ean San Tomas eguna ospatuko da Zaldiko Maldiko elkartean. 7:30 aitzinera txistorra ogia ardoa musika eta bertzelakoak izanen dira. Hortzegunean bertso saioa Mintxo Astiz eta Odei Irigoyenen eskutik. Goizeko 10etan Iruñezar AEK Euskaltegian. Eta baita ere bertso saioa Ekinez Apiain eta Xabat Ilarregiren eskutik atxaldeko 6etan izanen da, berriro ere, Iruñezar AEK Euskaltegian. Horretaz gain, Kikimilu, Animaliak eta zu, Ipuin kontalaria, Musas eta Fusasen eskutik izanen dugu, atxaldeko 6etan, Zibibox, Jus Larrotxan. Eta Biziraun Erromeria, Terminal Tabernan Euskal Jaia dela eta atxaldeko 7:00 aitzinera. Hortziralean, sortu zure gabonetako postala, lettering saioa, gabonetako postala sortzeko. Eskuz idazteko artea, ederra dena praktikatzekoa, eguberritako postal ederrak sortzeko erabiliko da, Estitxu Larrea Lehatxeren eskutik. Plazaldean goizeko 10:30 12:00. Larumatean, horra, hau, espektakulua, emanaldi komikoan Popi Zarratrako, Pailazuek eta Berriozarko aurreta gazte taldeek parte hartuko dute. Magia eta musika emanaldia eskainiko dute. Berriozarko kulturgunean goizeko 12:00 izanen da. Eta hurrengo astelenean, Grinch filma euskaraz, Sarrigurengo Oianburu aretoan atxaldeko 8:30. Eta Ezusteko filma eskainiko da ere atxaldeko 6etan, Burlatako kulturretxean sarrera doan leku kopurua bete arte. Kurtitzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasen gobernuak premiazko erreforma bultzatuko du, beto judiziala desblokeatzeko. Konstituzionalaren erabakia onartzen du, baina investiduraren blokearekin negoziatuko du hura berritzeko formula. Senatuak sedizioaren eta bidegabeko eralgitzearen erreformarekin jarraituko du. Botere judizialaren kontseilu nagusiak porrot egin du Konstituzio Auzitegirako 2 magistratu izendatzeko saiakeran. Argazkian berriz Geroa Baiko kideak koalizio berriaren aurkezpen ekitaldian eta izenburuan Geroa Bai hauteskundetara joanen da erakundeetan Nafarroa aurrerakoia indartzeko helburuarekin. Barkosek dio indarra eta borondatea duela hautagaia izateko. Geroa Bai Nafarroa pluralean beharrezko eragilea dela adierazi du Uhaldek. Berri gehiagotan, Nafarroako auzitegiak
sexu delituagatiko lehen zigorra murriztu du. Baita ere, Nafarroko farmaziek matxismoaren biktimak artatuko dituzte. Horretaz gain, Nafarroak 7,5 milioi jasoko ditu alokairu sozialerako 162 etxe bizitza eraikitzeko, eta txosten batek gabeziak daudela aipatzen du polizia abusuak zigortzerakoan. Diario de Navarran, bai bakarrik da bai legearen ondorioz, Nafarroan lehen aldiz murriztu dute zigorra abusu kasu batean. 7 urteko zigorra 5 urte eta 3 hilabetetan geratuko da, PSOEren eta Podemosen legea dela eta. Argazkian berriz, zenbait nafar furgoneta batean eta izenburuan, futbolaren furgoneta apala. Nafarrez betetako Arnedok osasuna hartuko du gaur gauean Errege Kopan. Lerroburu gehiagotan, Sánchezek konstituzio auzitegiak egindako erreforma berreskuratuko du. Erabakia onartzen du, baina proposamen berri bat aurkeztuko du bere bazkideekin. Bertze berri batean, ostalaritza eraikuntza eta nekazaritza eskulan arazoekin. Eta Iruñeko udaltzaingoa taser pistolekin patruiatuko du. Sun inspektorea, gabonetarako animazio nafarra ere izanen dugu. Gara egunkarian, argazkian euskal selekzioak gola ospatzen, eta izenburuan konpromiso handiko garaipena euskal selekzioarentzat Mendizorrotzan. Lerroburu handi batean, auzitegi konstituzionalaren esku sartzea saiesteko lege proposamen baten alde egin du Sánchezek. Ez dirudi Sánchezen gobernuak espero zuenik konstituzionalaren esku sartzea legegintza lanean egun osoa behar izan baitzuen bere B-plana aurkezteko, lege proposamen bat. Bertze lerroburu batean, Jesusa Arostegi hilda, Josean Lasaren ama. Eta greba, geldialdi eta protestak Britania handian. Berri egunkarian ere bai, lerroburu nagusian Sánchezek konstituzionala berritzeko lege proposamen bat aurkeztuko du. Espainiako gobernuak proposatu du auzitegiak zigor kodearen erreforman baliogabetutako zuzenketen edukia lege batean biltzea. Senatuak eutsi egin dio sedizioa ezabatzeko eta diru publikoaren erabilera bidegabearen delitua moldatzeko biharko bozketari. Jaurlaritzak justiziaren politizazioa salatu du. Roberto Uriarte Unidas Podemosko diputatuaren hitzak gehitu dituzte. Indar progresisten artean adostutako estrategia bat behar da. Argazkian berriz euskal selekzioa eta izenburuan nazioarterako prest. Euskal selekzioak partida ona jokatu du Txileren aurka Mendizorrotzan. Nerea Eizagirrek, Amaiur Sarregik eta Ane Martínez de Laidalgak sartu dituzte golak. Bertze lerroburu batean, udal eta foru hauteskundeetan geroa bai berriz aurkeztea adostu dute koalizio indarrek. Eta Euskal Herria irratian, taser pistolak erabiliko ditu gaurtik Iruñeko udaltzaingoak. Iruñeko udaltzaingoaren herrizaingoko arduradunek daramate soinean arma berria. Momentuz, 40 agente inguruk. Bertze berri batean, nie saria jaso du Euskal Herria irratiak. Eta azkeneko berri batean, astelenean hasiko da Txantreako Brief Braf Bruf jaialdi fantastikoa. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur asteazkena, hodeiak eta ostarteak izango dira eta temperatura epela izango da. Beroenak 17-19 gradura iritsiko dira Kantauri isurialdean eta 13-15 gradura hegoaldean. Hodeitza aurreko egunean baino arinagoa izanen da eta momentu askotan ostarte zabalak izanen dira. Hego-mendebaldeko haizea bizi-bizi ibiliko da, beraz, tarteka haizeak traba eginen du. Baliteke, arratsaldean tanta batzuk botatzean hemenka, baina euria egiteko probabilitatea gaur baxua da. Ebro ibarrean behe-lainoa ager daiteke. Eta hortzegunean, eguraldiak ez du aldatzeko asmorik. Temperaturak beste koska bat egin dezake gora eta termometroak 20 gradura iritsi daitezke Kantauri isurialdeko zenbait tokitan eta 14-16 gradura Mediterraneo isurialdean. Egun osoan hodeiak eta ostarteak izanen dira eta probabilitatea baxua bada ere, baliteke goizean tanta solte batzuk botatzea. Hego-mendebaldeko haizea bizi-bizi ibiliko da. Beste egun batez, hegoaldeko zenbait eremutan baliteke behe-lainoa agertzea. Eta urtia akitzeko 10 egun eskas faltatugun unten, nola ez, Amaiur ere agurtu beharko dugu, bere 800. urte urren
hontan, bere akabaiara aietzen nahi delako, eta hain zuzen ere, baduela gutxi, Jon Alonsok eleberri bat aurkeztu du, Amaiur bat urtero izenekoa, hortzen misterioa, novela beltza, sartzen diren kontuak, Amaiurko berri ere ematen da, bertako gazteluaren inguruan, grabatzen den pelikula baten arira, hortzen badugu, proposamen hori, kasu honetan, hilbeltzak eta Amaiurko gaztelua okarrezpanako argitaletxeek edo ekimenek behintzat antolatu dutena, eta hain zuzen ere, hortaz solasteko, Amaiurko alkate denarekin gaude, Isabel Alemanekin. Atxaldion, Isabel. Atxaldion, Gorka. Mil esker gurean egotegatik, Isabel. Nola izan da liburua egitearen historia hau? Pentsatzen dut, ameka liburu proposamen izan dituzuela aurten. Nola izan zen hau? Jon Alonsorena, bere etorri zen zuen gana, proposamenarekin? Ez, hau izan zen, hasiera zubipuntan du, erretuko zubipunta ostatuan, bantxe aperitibo bat hartzen naizela Juantxo Agirre, Arantzadiko kidea eta gure induzketen zuzendaria. Topo intzuen elurre iriarterekin, hilbeltza antolatzen duenetako batekin, eta hortxe solasean nahi zirela diru laguntza honi buruz, eta ze materiala sortzen, hor sortu zen, hor abiatu zen, hemen novela beltza bat egiteko idea edo garaikidea gaur egungo baztanen kokatua, eta hilbeltza berak egin zuen proposamena Jon Alonsori eskatzeko lan hau, eta hoixe, ja urte bat beranduago, hementxe gaude, liburuarekin, ez? Eta emaitza ona gainera, nik ez dut akitu irakurtzetik oino, hortan nago, erditsuan nabil, eta aski interesgarria da, bai. Nor da hitzailea, Isabel? Hoi, ez datzet erran behar, zaurden ez duzela ituko. Baina erran behar da, arron joku polita dagola, personaien artean, dantza bat dagola alde batera eta bertzera, denbora guzian, garai hartara, 16. mendera eta oraingo denboraren artean, eta gero gaur egungo baztango toki batzuk aipatzen dituela, eta guk zautzen dugunendako, goxoa da, arras modu naturalean gainera aipatzen ditu. Ez dakit, ni nire burua imaginatzen dut, deskripzio horiek egiten dituenean, eta ez dakit, aski erresa eta entretenegarria da liburua bai. Liburua zaizarela, Isabel, ez dakit sinopsi txiki bat egiten alduzun, trama zein den aipatzeko, orai gainera guberriak heldu direla, akaso norbaiti arras hartuko diozu liburua eskuratzeko. Kokatuta dago, Lekarozen berriki egin dituzten zinema, pelikulak eta grabatzeko estudio horietan, eta hortxe dabiltza, pelikula bat grabatzen, zeinan ardatza da, 16. mendeko gazteluko personai batzun arteko modio historio batean, ez? Eta orden hor tarte horretan hilketa bat dago, eta hortik aitzin ez dut gehiago aipatuko. Isabel Aleman agertzen da, hortik nonbait? Ez. Ez. Hiltzailea ez da Isabel, beraz, bertzen norbait zenen da. Aipatzen genuena, Jon Alonsoren eleberria, beraz, eskuragai, Amaiur bat urtero. Hortzen, erraten zuen bezala Isabelek, bizketere gaurkotasunera ekarriz, eta lotura horiek egiten, beraz, proposamen aski ederra. Isabel, aurten, aipatzen genuenez lehenago ere, izan izin dituzue, pentsatut, hainbertze proposamen, ez? Liburuak egiteko, atera dituzue ere, bai, kontu ezberdinak, ez? Direla, ez dakit, komikiak izaten aldiren, hainbertze historia aurten, ez da? Bai, gu garbi ginuen, gure ekarpena egin nahi genuela, euskal kulturari, balietuz gauden tokia eta duela 8 urte gertatukoa kontutan hartuz, ezta? Baina ni heldu naizen haurtzarotik
eskolan etzakuten deus ere kontatzen Nafarroako historiaren inguruen, gehiago bagenekien Espainia edo Europako historiari buruz, geren etxeko historiari buruz baino, ez? Eta, bueno, orden apostu egin genuen kulturagatik. Utzi behar ginoela inbertze, historia liburuak ongi daude, ez, eta inbertze idatzi dira, eta urten ere idatzi dituzte, baino egia da, publiko mugatuagoa dutela edo, ez, ulertzeko adin bat behar da, eta bar, ez. Orduan, bueno, abiatu ginen idea horrekin, publiko guztiendako zerbait egin behar ginuela, bai literaturan eta bai musikan ere. Hortik etorri zen Amaiur Ipuina, Amaia Elizagoien eta Begoña Durrutik egin dutena, aurrei zuzendua. Gero komikia, Asisko Urbenetak egin duen komikia, Amaiur Libera Estate, egiteko ikaragarri dokumentatu da, momentuan gehien ikertu duten historiadoren liburuak eta oinarritzat hartuta. Asisko eta historialaria da, ez? Okerrezpanago. Asisko bera, hori dakitela komikilaria, historialaria ez dut uste, baino ongi tokatzen zaio. Bai. Bakizu Garramurdiko, ez dakit nola den, Suaren mendere liburuaren dako ere bai, hoi aipatzen zuten ikaragarrizko dokumentazio lana egiten duela, beraz. Hori da, eta hemen gauza beraz, hemen kontatzen du komiki honetan 1812tik 1822 gertatutakoa, eta hortarako hemen ditugun historiadore hoberenen liburuak irakurri beraiekin egon, Pello Monteano, Aitor Pescador, hainbatekin kriston lana egin du, eta hori sumatzen da komikian. Terramarta komiki horre gainera bide ona egiten ari dela, ze Korsikan basari bat irabazi du. Gero, egin genuen ere, Enrique Lekuona zen, zen duela urte batzuk hil zen, ja, gure gazteluan industen ibilitakoa, hasieratik 2006 urtetik, baina tamalez istripu batean hil zena, eta berak urte horietan marraztu zituen gazteluan aurkitutako pieza guziak, gehi herriko etxe guziak akuareletan marraztu zituen, eta akuarela horiek bildu eta familiarekin bat eginez, eta beraien laguntzarekin, Amaiur herriaren gaztelua. Atera dugu, liburua, eta aski liburu polita, ez, eta zeinan egiten dezakezun Amaiurri barna, bisita bat, etxe guzien izenak ikusiz, eta akitu gazteluan, ez. Gero dator hau, novela hau, disko bat egiten ere gabiltza, baina ez dugu denbora ikizen aurten akitzeko, eta hori helduen urterako utziko dugu, eta gero egon dira, musika eta dantza ikuskizuna, Jon Maiak gidatu zuena, abuztuan egin genuen, ekitaldi instituzionala, atera ditugu kamisetak, txaketak, hainbat gauza, ez, eta uste dut, edo pentsatu nahi dut, lortu dugula, publiko guztiari iristia kulturatik, ez, eta kulturatik bai. Bai, barkatu, Isabel, hortik galdetu nahi natzun, sensazioa duzu, akaso ganden urte batetik unet, edo lehenagotik orainera aldatu dela, jendeak hobe ezagutzen duela, ez dakit sensazio hori duzun, Amaiur beti izan da ezaguna, baina akaso aurten, jendeak pixket ikasi dugu zer gertatu zen bertan. Hombre, nahi duenak bederen aukera izan du. Nahi duenak aukera izan du ikasteko, eta materiala hor dago, erran nahi dut hau ez da kadukatzen, hor geldituko da, eta liburuak erosteko aukera nahi duenak hortxe izanen du, ez? Orduen, batzutan erdi broman, erdi serion,
berriz hortzate ez, berriz prentsan edo berriz aurten zepasten da Maiorrekin ez, beti astun xamarrak ezote gare bihurtu batzundako ere ez. Baina, bueno, gure asmoa da, hortxe segitzea, eta naizta aurten zen urte hurrenaren urtea, bai duela 500 urte gertatu zen gudaren urte hurrena, eta duela 100 urte goratu zutela monolitoa, horren urte hurrena, baina horrekin ez da akitzen, ez? Gu lanean segitu behar dugu, dudik gabe. Isabel, sensazioa baino nekea duzue, urte gogorra izan da, gogorra edo behintzat lanpetua, hasieratik gainera bertze jardunaldi ere bai, topaketak egin dire baztanen, pixket eskusa horrekin, adibidez jauzi ez, gazteena, gero baztanen ere bildu zituztela milaka pertsona batzuk. Bueno, hainbertze gauza egin dire, Amaiurren ere gelditu gabe egontzate, ez dakit, herritarrak ere, bueno, pixket aurten behintzat oporrak gustora hartuko dituzte. Bai, ze azkenean ez da bakarrik guk antolatu ditugun gauzek, baizik eta bertze talde batzuk ere nahi zuten, ez? Berena egin, eta hor dago Amaiuraldia, hor dago Arturo Kampion jarauta 389, Iruña dantza taldeak antolatu zuen pesta eguna, ekaineko parte hortan, eta gero honek antolatutako aipatu dazkitzut batzuk, baina, horren Sokatira ekipoak ere antolatu zuen txapelketa. Orden, izan zen hortxe maiatza, ekaina, uztaila eta abuztua ikaragarri potentia zeinetan. Asteburu gehienetan bazen zerbait eta horrek ekartzen du aparkatzeko arazoak, errepidea, kalea, etxibiarra, ez da herritarrak ere ezin pasatu, inkordioa bada, eta hori kudeatzea ez da erresa, eta nik uste denek ere orain herrie jaia karrika utzik ikustea gustoz ere hartu dugun, ez? Eta dena bere onera itzultzea gustoz hartu dugu, ez datzut ez zerran bai, urte neketsua izan da, bai. Eta gutxi balitz gainera, Pascual Rekalderi ere, Euskaltzain, ez? Izendapena eman zioten. Bai, eta berez, 2021 zuen sarrera hitzaldea eman beharra, baina pandemia ditxosua dela eta gibelatu behar izen zen, eta aurten egokitu zen, hori egitea ere, eta bueno, nik errengo nuke polita izan dela ere, urte hontan izatea, eta egun biziki ederra gelditu zen hori, bai. Eta gero berua, gehiena tokatu zaigu, beti bakizu den eguraldi txarran beldurrez egoten gara hemen, baiara honten, baina aurten justo alderatziz izan da, gehiena bero handiekin tokatu zaigu, bai. Mundue aldatzen nahi baita, 500 urte oketan, ez gaude 1522an. Aipatzen genuen zenbat gauza indituzuen, gero ere erraten genuen hortzen ez, Amaiurko gaztelua, ekimena, gure ibili dela liburu honen gibelian hilbeltza ere bai, ez dakit Isabel, nik batzutan akaso bastandarra naizerako, baina harritzen naiz zenbat gauza egiten dugun han bastan, ez? 8.000 persona gara, Amaiurren ere ez dakit, zenbat biztanle izanen diren, 200, 300, ez dakit zifra zein den, baina erran nahi dut, batzutan maten du, ez dakit, 15.000 edo 20.000 personako hiri batean gaudela, ez? Bai, hor azkenean nik uste dut dagoela gauzak egiteko gogoa, ez? Gauzak egiteko gogoa bada, behar bada, erresago da jende gutxi bizi den tokietan, ez? Azkenean denak elkar zautzen dugu, badakizu zure inguruko personetan bakotxa ze gaitasunak duen eta zer eskatzen aldiozun, eta hain garrantzitsua da, hemen mediotan agertzea, edo gero norbait gai izetea eskulan egiteko, ez? Aulki batzuk montatzeko, eszenatoki bat montatzeko, eta zinez, auzolanean aitzeko, eta inbertze lan badire ikusten ez direnak, baino jende gutxi izateak bentaja hori du. Badakizula bakotxari zer eskatzen aldiozun, ez? Eta behar bada hortaz ikusgarria da, eta toki handi batean zailago izan daiteke, ez? Edo ez bazara auzoetara mugitzen, ez?
Arro egonen ziren, duela 800 urteko nafarraiek, oraingo zagin nafarrez edo behintzat bastandarrez, amaiurtarrez. Hombre, pensatzezuzuk, 800 urten buruen, orduen gertatukoari buruz solasian ari gara, ez? Eta oroitzen ari gara. Eta hau berriz ere, sugarra indartzea da, nire ustez, etorkizunean ere, honi buruz solasian segitzeko. Eta guk hori, dudik gabe eskertu behar digu duela 100 urte, monolitoa goratzea otu zitzaienei, ez? Hoiek orduentxe oroitu nahi zuten 400 urte lehenago gertatutakoa, Arturo Campion, Julio Altabil, hoiek denak, hoien iniziatibaz goratu zen lehendabiziko monolitoa, eta nik uste hortaz bada ere beraiei omenaldi bat, ez? Hoiei zor diegu, gu orai hemen untaz aritzeko edo, ez? Eta segurizkiro horrengatik Jimeno Jurio, gaur egun Pello Montiano, Urzainki, hainbat historiadorek idatzi dute horren inguruan, ez? Beti egon delako norbait zu hori indartzen egon dena, itzaltzen ez uzten, ez? Eta bueno, uste dut gure izenak ere hor geldituko dirala idatzita, ez? Hemendik 100 urten buruen ere, gutaz aritzeko. Itzaltzen saiatu diren historia gainera, batzutan lehergailuekin ere bai, eta batez ere isiltasunarekin, Zulogarramurdin ere gertatu zen bezala, ez dakit, 600 urte inguruz, ez dela jakin, ze gertatu zen bertan, eta Amaiurreko ere antzeko zerbait. Hemen batzutan, Isabel, solasten gara Angel Rekalderekin, bera Navarraldeko zuzendaria da, eta berarekin hainbertzetan aipatzen dugu nola hor, 200 nafar inguru, zeren bertez, jendea joan zen, eta zinez, igual, 200-300 nafar gelditu izin ziren gazteluen, eta bazakit, 10.000 soldaduren kontrako proportzio batean, seguraski ikaragarria, ez da konparazio bat egiten alda, seguraski Espartan gertatutakoarekin, naiz eta batzutan, beti historia urrun eta epikoak kanpoan jartzen ditugun. Isabel, pelikula, noizko? Hemen dena gaude desiotan, irati eginda, orain Amaiur egin beharko da. Bueno, hemendik Jon Alonsok liburua aurkeztu zenean, garbi errantzuen, ni oinik orduan enuen irakurria, baina orain ulertzen dut zer erran nahi zuen, novela hau bera, eleberri hau bera, bidea edekitzen du norbaitek egin nahi badu pelikula bat egiteko. Eta berdin, Asiskoren komikiak ere, ez? Eta ja arekin adibidez Gartxot idatzi zuen eta gero pelikula intzen, ez? Pelikula ederra. Orduan, bueno, urrengo fasean zein edaki, behar bada hoi izan daiteke pelikula bat egitea. Orduan, aurkeztuko gara kastinera gorka. Xaloa, kekoitzitakoa, Xaloa eta Amaiurko gazteluan. Eta hor txenean gara, Isabel, Aleman eta Gorka Lonaga kanesen, sariak biltzen, nordekin zer gertatuko den. Isabel, azkeneko galdera bat. Hemendik 800 urtetara, zer egonen da Amaiurren? Auskalo, zer egonen den, Jesus, holako kanbio klimatikoarekin tartean dagoela eta pandemiak eta auskalo zer egonen den eta non egonen garen. Gutienez, espero, gaztelua hor egotea, zu pensa guk entzuna genuen, hor zerbait bazela, gaztelu muno deitzen zitzaion, baina azkenean, hoi da, kontatzen datzuten zerbaita, ez dakizu baden edo ez, orain, indusketei esker, badakigu hor gaztelua bazela, eta arresiak hor daude, orduen, ordurako teknologiak evoluzionatu izanen du, ez dakit zer gehiago aurkitzen alden, ez dakit, ni hortan ere irudimena ez da sobera fina, baina bederen, duela 1000 urte gertatukoari buruz solasean segitzen dutela, horrekin ja konten egongo nintzateke. Eta horregonen da ere bai, Isabel, Jon Maiak utzi zuen pendrive hori, ez? Norbaitek bildu nahi badu. Erran behar gainera orain Jon Maia aipatu duzula, justo atzo. Atzo saretan edatu dela bideoklipa. Ikuskizunean egon zen Elizondoko abesbatza txikia,
Eta hortik atera da bertze kolaborazio bat, bien arteko kolaborazio bat, eta, bueno, Elizondoko abesbatza txikiak parte hartuko du kursalen eginen duen kantu bat gara edizio berexian, kantatuko du Eñau Telorrietakin batera, eta bideoklipa egin dute kantu berri batekin, Jon Maiak argitaratu duen kantu berri batekin, eta zoragarria dena, eta aholkatzen dizuet hori ikusteare. Gomendio unekin utziko dugu, Jon Maiak egindako bere azken kontu horrekin, eta aipatzen genuen moduan, gaur basolasen izpide genuen, Amaiur bat urtero, Jon Alonsoren eleberria, bertan ibili dira ere, Amaiurtarrak, Amaiurko gaztelua, eta Hilbeltzako antolakuntzakoak hortzen eskuragai, eguberri hauetarako, eleberri interesgarri bat, novela beltza, eta gainera Amaiurko historia ere bertan txertatuta dagoena. Isabel Aleman, Amaiurko alkatea, hemen txentziko dugu, mila esker handitz, tarte hau hartzeagatik eta aurren arte. Bale, bertzale artea jo. Iruñerriko udaleko albisteak. Eguesibarren, taikuondo Baie de Hues klubeko kirolariak brontzezko domina lortu du kluben arteko Espainiako txapelketan junior mailan 58 kilotan. Eguesibarreko udaletik zorionak eman nahi dizkiote. Etxaurin, 26 eta 27an mikroteatroa egonen da. 7etan eta 8etan gazte eta helduentzat antzerkia eta turroia jarri dute, Atikus konpainaren eskutik. Eta Iruñean, udalak webgune bat sortu du bertako artisten eta herritarren arteko harremanak bultzatzeko. Katalogoa 3v-bikoitza pamplonaeskultura.es webgunean dago eta bertan parte hartzea erabakitzen duten sortzaileen profilak aurkeztu dira. Horretaz gain, Iñaki Zia Bikuñaren Paseo en la Niebla filmak irabazi du Enfoka, argazki lehiaketa, Iruñeko irudirik onena saritzen duen ikuspuntu ezberdin batetik. Kike Belanzategi Arbizuk eta Joanes Molina Rodríguezek 2. eta 3. sariak jaso dituzte, eta 2023ko udal egutegiaren irabazleak ezagutu dira. Eta Iruñeko udalak €1.000.000 inbertitu ahal izanen ditu 2023an oinezkoentzako eta bizikletentzako hirigintza taktikoko jardueretan. Kontratua berreskurapen eraldaketa eta erresilientzia planaren zati bada, eta Europar Batasunaren, Nafarroako Gobernuaren eta udalaren Next funtsak ditu. Gazteen etxeak, azkeneko berri batean, 6 tailer sortzaile eta original proposatu ditu datozen gabonetarako opariak prestatzeko. Abenduaren 23an eta 30an, hortziralean, 2 bakarrizketa prestatu dira Joseba eta Mikel Bermejorekin, gabonei umore kutsu emateko. Abenduaren 28an, Atarraibeako kultur etxean sentsazioak magia ikuskizuna izanen dugu, nork eta Odei magoak eskainitakoa, eta zuzen ere ikuskizun horretaz, eta magia, ilusionismoa, showmanen munduaz ere solasteko aukera izanen dugu, hementxen gure ondoan dugulako, atxalde honetan. Atxalde hon, Odei? Arratsalde hon zer moduz. Mil esker gurean egoteagatik. Odei, 28an eskainiko duzu ikuskizun hau, ze sentsazio bilduko ditugu aratur biltzen bagara? Pixka denetarik, ez da, teknologiari buruz izango dugu ikuskizunean. Izango dugu nolako, eragina daka gure gizartean, teknologia hau, gaur egun ja gazteek berarekin jaiotzen dira, telefono bat besapean ekartzen dute esateatik, ez da. Danok ikusi ditugu nola 3 urtekin, 4 urtekin jatetxetan daude, mugikorrakin filma bat ikusten, Peppa Pig tolakoak, orduan ja bere bizitzaren egunerokotasunean barneratu da. Hortaz, azalduko dugu zelako gauzak, hauen eragina, alde honak, alde txarrak, iritzirik eman gabe publikoak eteako ditu, eta batez ere magiaren bidez kontatuko ditugu. Hau ez da antzerki bat, nahiz eta antzokian gertatu, baizik eta magia izango da gure tresna, gure komunikazio tresna, eta horren bidez,
ez hainbeste mezu, baina bai datuak botako ditugu, gero publikoak hausnartu alizateko, bai publiko helduak, baita aur publikoak ere noski. Hoxen ez nuen espero. Hau da, hausnarketarako ere ematen du, ez da izango bakarrik ikusteko ez, espektakulo bat harritzekoa, baizik eta, bueno, ere pixket buruko errotari emateko. Hoi da pixkat gure helburua. Askotan familiak antzokira joeten direnean antzerki musikala ikustea, beste motatako antzerki batzuk ikustea, beti zertxo bai lantzen dute, ezta? Eskerrak, gaur egun antzerkia ere, hori komunikazio tresna dela. Magiarekin askotan harritu egiten dira, baina pausutxu hori falta da, zertxo bait gehiago. Orduan kasu honetan gai bat eman nahi izan diogu ikuskizunari eta uste izan genuen, diseinatzen hasi ginean, teknologia izan altzela, zerbait orain, hemendik aurrera batez ere, gure bizitzan oso presente dugun kontua, eta horri buruz hitz egin dugu. Emandik sentsazioa hodei, ni ez naiz egon zure ikuskizunetan, akaso aitzinago egon ez naiz, orain ezagutzen dizudala, baina hor ikusten ematen zian sentsazioa, bai saiatzen zarela ez, beti pixket berritzen eta ez, egoten hor gauzen puntan, eta orain smartphonearen aipatu zula, ere matei sentsazioa ez, hor zaudetela beti saiatzen kontuak, ez dakit, berritzen. Noski, nik uste dut beti magiak klitxe pilo ditula atzean, beti untxiarekin gabiltza, beti pentsatzen dugu kapela, kapa, mago klasiko horretan. Gaur egun zortez zirkuan adibidez, ja ez dakagu 80ko hamarkadan zegoen irudi hori, ja zirku kontemporaneoa dago, berritu egin da. Hortaz, magian aurrera pauso hori beharrezkoa da. Sektore barnean esateatik egiten da, publikora iristea batzutan zailagoa da edo, eta horretan saiatzen geha. Pixkat publikoak ere ikustea, beste motatako magia bat dagoela, magia ez dela bakarrik untxi bat agertzea, erditikan pertsona bat zatitzea, eta metalezko bi uztai elkartzea. Gauza askoz gehiago daudela, eta zortez olakoak ikusi daitezkeela. Beraz hortzen, zuen berrikuntzak, hodei, nola asmatzen da magia truko bat? Edo ez da asmatzen, hau da, ikusten da nonbaitetik ikasi? Bueno, lehenik asko ikusten, ideiak elkartzen askotan, ez? Baina, egia da nik adibidez beti ikuskizun bat prestatzen dudanean, edo horretan pentsatzen dudanean, saiatzen naiz publikoak ez ikusitako ideiak bilatzen, batzutan bai ideiaren bat hartzen zu pixkat ikusi dagoela, baina beti zure tokia ematen, aurkezpenean, beti publikoak zerbait desberdin ikustea, baina batez ere, ideia pilo daude magiaren munduan, antzesten ez direnak, agian zahartzat bezala ditugulako, baina askotan hori berritzea ez da zaila. Toke modernoago bat ematea, eta horrekin lortuko du publikoak zerbait desberdin ikustea. Eta benetan hori publikoak eskertzeu. Antzokitik atera eta zerbait berria ikusi izana, eta kasu honetan, esan bezala magiaren munduan, ja askotan, oraindik zoritxarrez, klitxe askorekin etortzen diala, edo pentsatzen, magoak bazilatu ingo nau, magoak gaina betikoa ingo, eta... Erlojua lapurtuko nau. Hoi da. Eta kasu honetan ez da olakoa gertatzen. Orain smartwatchak lapurtzen dira. Orain smartwatchak hartzen daitezke. Baina bai saiatzen gara, pixkat horretan lan egiten, eta batez ere, naiz eta batzutan ideia batzuk hartu publiko ikusi ditunak, zerbait berriekin ateratzea. Hau da, egia da betikoa zala, baina kasu honetan ez zait balio betikoa zela esatia, zeren hau gertatu da edo hola izan da. Pixkat horretan gabiltza. Hoxen erraten dute ondizetan izaten dela, nik uste, ez dakit, gakoa, ez? Tradizioa ukatu gabe, baina saiatzea beti pauso berriak ematen. Hori da, askotan magian, disiplina guztietan bezala, klasiko handiak existitzen dira, eta musikan inork ez dio Elvis Presley ez esanen, ezta? Magian berdinak gertatzen da, ez diogu joku klasiko bati ez esango. Baina egia da, agian gaur egun, orain dela 40 urte aurkezten zen moduan aurkeztia, de mode dagoela, ez da, pixka zartua. Bilatu ezakeu bueltatxo hori eta nola berritu, hori da pixka nik usteet, magoek dakagun benetako lana, ez azkenen. Hodei, urte batzuk, ja magia egiten? Bai, urte batzuk, nik orain 26 ditut, MS-zortzerekin modu profesionalen hasi nintzen, 11rekin afizioa sortu zen, 6rekin afizioa sortu, baina 11ekin hasi nintzen pixkat ikasten edo, eta 10rekin nun ikasi daiteke magia, nun irakurri daiteke magia, baina ja urte batzuk batez ere estenatokian, nik uste dela hori dela eskola garrantzitsuena, ez da, Las Tablas informatua den komentario hori, egia da, ikasten den ikasteko leku oberena hori da, estenatoki batien egotea. Aipatu zula, formalki non ikasten da magia? Nire kasuan etxean. Egia da, Madrilen, Bartzelonan, hiri handiagoak izan da, bertan magia eskola batzuk existitzen dira,
eta hori ikasi dezakezu, nahiz eta gero bertan jende asko baita etxean ikasten du. Ni nire kasuan, justu txikian nintzenean YouTubere hasten zen, orduan YouTubeen magia, azaldutako magia asko zegoen, jende, clickbait, gaur egun ditzu clickbait, gara hortan clickbait zen, azkenean, truko de magia revelado, eta aur guztiak, ikusi nahi dut. Orduan, hor hasi nintzen, gero egia da, ja, amarekin, baina amari esaten nila, zerbait serioago ikasi nahi dut, egon behar du moduren bat. Orduan, egun batean mago bat ikustera juten zea, eta emanaldia bukatzean agurtzera gelditzen zea, eta galdetzen diozu, nun ikasi izaken magia nun. Horrela mago askorekin hitz egin, eta ja batek behin proposatu zen liburu bat, dela pixkate magoen Biblia, esatagatik, kartekin hasteko, eta hortik hasi nintza, liburu hori erosteko ja magia dendak ezagutu nituen, interneten hasten zirela baita gara hortan, eta hor pixkanaka, ja hasten zea afizio hori garatzen, ja modu serioago baten, eta ez, magia borras eta kutsa guzti oso ongi daudela eta gabonetan danok erostea. Baino egia da ja serio hasi nahi dezunean, profesional bidean hasi nahi dezunean, olako aholkuak oso garrantzitsuak izan ziren, bai. Ze ederra izaten den hori, nola, ez dakit, zein hobitan edo zein mundutan, badago barne uniberso bat eta hasten zarenean sartzen, orduen konturatzen zara, aipatuzun ez dendak, erreferenteak, nor den ezaguna, norrez, kagadak... Askotan magia jendeak uste oso sekretua dela kontua, eta batzutan badakau Harry Potterren irudi hori, oso beltza, oso iluna, eta ez da hola, egiten interneten jarri eta magia denda, edo gaztelaniaz edo eta ja ingelesan jartzen bali ez dizut esanen, aurkituko dituzu magia dendak, publiko guztiretzako irekiak, zuk ez duzu karnet bat erakutsi behar, joku bat erosteko. Baina egia da interesatak azula, azkenean zertako ez zait interesatzen nire hori. Txikitan, oraindik internet garatzen hasia zala, eta denda askok oraindik ez daukaten, gaur egun ja magia denda asko daude, fisikoki existitzen ez direnak, orduan asko erraztu da, kasu horretan. Gaur egun guk material erosi behar baldin badegu askotan estatu batuetara erosten dezu eta bi astetan hemen dakazu, hori pentsa ezin ezan. Baina egia da, ez dagoela oso ezkutauta, baina txikia zinenean eta aur bizkat, hasten zinenean bilatzen eta gauzak ezagutzen, oso berezia ezan, azkenen hori, hobi hori pixkat sendotzen zuen, noski. Zederra. Orai aipatu zure estatu batuak, mundillo hau, adibidez, musika klasikoan, Viena izan dugu, artearen munduan, batzutan, Paris izan dugu zentra, ezagin magiak baduen arako erdigune bat, ezagin Las Vegas klitxe bat den, hori espektakulo toki bat den? Las Vegas da pixkat musikarekin gertatzen den moduan, figura hundienak edo bukatzuten tokia. Ez da azkenen, erlajatuta bizitzeko esan behar nun, baina erlajatuta ez da bizi zen, 8 emanaldi astean izan da erlajatuta ez da bizi, baina bai erosoago da bertan egon, zure etxea bertan izan, eta etxetik antzokira joan, bira mundial batean egon baino, ez da, David Copperfield moduko magoek gaur egun ja hortxe erresentzia dakate, eta hortxe ikuskizun finkua. Magiaren gunea edo esatagatik, depende pixka disiplina. Gaur egun Espainia, Korea, Estatu Batuak dia pixkat hortxe gehien mugitzen dien. Korean adibidez manipulazio magia asko mugitzen da, bakarrik 10 behatzak eta kartak agertu, desagertu, eta magia mundialetan gehien triunfatzen duen disiplina da. Eta bai, txikitatik horretara aritzen dien magoek badakate disiplina oso zorrotza, 8-10 ordu egunero horretan aritzen dira, hortaz, Koreatik ateatzen dira hoberenak. Ez beti, gaur azken boladan mundu osotik agertzen ari dira, eta, baina, Espainian hurbileko magia oso famatua izan da beti, Juan Tamariz danok ezagutzen duten mago erreferentia da, baina honetaz aparte aurrerago egon zen Arturo Dascanio eta mago asko hori jorratzen izan zutenak, eta gaur egun magia mundialetan hurbileko magia sari gehienak eramaten dituen herrialdea Espainia da. Eta estatu batuak disiplina guztietan bezala, formatu handikoan erregia dira, zen azkenen, nahiz eta aurten... Showean horiek beti dira. Nahiz eta aurten adibidez, Junke Espainiako magoak ilusio handietako lehenengo sari mundiala eraman izan du, egia da, orain dela urte askotatik, bertan magia, estatu batuetan bat ez dira magiak oso ibilbide luzea izan zuen telebistan 80ko hamarkadan, eta horrek magiak modan jarri zuen, ez bakarrik estatu batuetan, mundu osoan zen, estatu batuan zan pixkate begiratzeko erreferentia, ez da, horri esker magia beste herrialde askotako telebistetara iritsi zen. Baina, gaur egun egia da, magia oso zabalduta dagoela, zortez, eta, disiplina oso popularra dela, da publikoak asko gustoko du, denetai dago noski, baina orokorrean publikoak gustoko du, hortaz, zorta dakagu horretan. Begira, harritu dit horrek, aipatuzu Espainia dela erdigunetako bat, erratzen alduguna, Euskal Herria zer mozko da? Ez dakit hemen
badagoen aukera honetan jarduteko? Bai, ni honetan aritzen naiz. Egia da nik maila nazionalean ibiltzen naizela eta, deitzen diguten tokitatik, ez da? Baina, bai, magian aritzeko edozein tokitan aritu altzea. Egia da gainera hemen oso berezia eta oso ona euskara dakau, hortaz, kultura sustatu dezake euskaraz. Oso garrantzitsua dela, esan behar nun generazio berriei kultura euskaraz iristia, baina baita generazio helduei, baita iristia askotan hor falta, ez da? Emanaldi askotan sentitzen dugu hori aurreko euskara zabala dakate oso euskara arina eta helduek batzutan, segun zonaldetan, ez daude heldu euskaldun asko edota. Baina hemen berezitasun hori dakau, euskara dakau, hortaz edozen disiplinetan, baina magian noski, magia euskaraz ikusi izatea, niretzako behintzat oso berezia da, oso politia da. Zen azkenin esatezu, ni ohituta nago magia ikustera, nik magia ikusteet alemanieraz, italieraz, gaztelaniaz noski, ingelesez noski, eta euskaraz ikusi izatea, euskaraz egin ahal izatea baita, gure herriari pixkat nortasun kasunetan magikoa ematen diogu eta politia da. Ibazu adei. Smartphoneak beraz hausnartzeko edo mundu digitala, eta hortik ere egin nahi nizkizun galdera pare bat, kasu honetan zu gazteegia zara, eta orduan ez duzu igual panoramika ikusteko, nola aldatu den, ez zenbat urtetan, baina bai galdetu nahi nizun, ez dakit, ea aldatu den ere publikoa zentzu horretan, pentsatzen ari naiz. Karo, gaur egun badugu TikTok, badugu Instagram, badugu YouTube, eta orduen ere, karo, egunero ikusten alditugu bata bertzearen atzetik harrigarriak diren gauzak, ez? Ez dakit munduko uriautzia handiena, edo ez dakit zer truko ere bai, ez? Eta orduen ez dakit gehiago kostatzen da akaso orain publiko harritzea? Harritzeko modua aldatu da, bizitzeko modua aldatu da, hortaz harritzeko modua ere bai. Gaur egun egia da erraza dela pentsatzea edozein pertsonatzat, hau kamera trukua da, edo hau zuzenean egiten baldin badegu, teknologi trukua izan daiteke zerbait oso teknologikoa asmatu du. Gaur egun teknologiari buruz ez dakienak gehienek teknologiari buruz ez dakigu, ni horretan sartzen naiz. Ez dakigu non dauden pixka limite horiek, ez da, zer posible dan eta zer ez dan posible teknologiekin. Hortxe muga hori pixkat ezabatu egiten da batzutan. Batez ere gaur egun aldatu dana, eta gero eta gehiago nabaritzen dut nik behintzat ikuskizunetan aurretan, bere alakotasuna da. Pazientzia gutxiago dago, denbora guztien estimulu gehiago behar dituzu, eta estimulurik ez baldin badakazu interesatzen ez baldin bazait, deskonektatu egiten momentu batez, eta oso zaila da atentzio hori berreskuratzea. Egia da ni zortez hasi nintzenetik beti honetan pentsatu gabe, erritmo askoko jokuak eta ikuskizunak sortu ditu dela. Gustatzen zaidalako une oro estimuluren bat izatea, ez beti magikoa, izan dira komikua, musikarekin, argiztapenakin. Baina azken bola da hontan diseinatzen dezunen, eta sentsazioak diseinatzen dezunen adibidez, egia da orduta hogei, orduta erdiko ikuskizun batian, publiko atentzioekin mantentzia, zaila dela, helduek, ohitura dakate, baina egia da, aldatzen da hola ere, zen bere, azkenin, helduek ere, kontsumitzailea dira, eta gaur egun TikTok eta holako sare sozialak bere alakotasun hori sartzen digute gorputzean, ez eta guk ez nahi izan TikToken oso arrasaia ez gustatzen, pasatzen urrengura. Antzokien ezin dezu. Orduan antzokian deskonektatzen zu, zure munduan sartzen zea, ez dezu entzuten, eta egia da hori kontagiatu egiten dela, azkenen, ez dula bezala da. Batek deskonektatzen duenean, aurra baldin bada ondokoari komentario bat egingo dio, orduan deskonekta egingo ondokua, eta efekto domino. Igual ez dago ere, justo bat, ez dago ovazio bat, ez dago txalo bat. Guri gertatu zaigu, sentsazioak ikuskizunean, teknologiari buruz egiten dugu, eta ikuskizunaren zati garrantzitsu bat telefonoarekiko dependentzia da. Batez ere telefonoarekiko. Mendekotasun hori gaur egun oso ohikoa da, zoritxarrez. Eta gertatu izan zaigu orduta, hogei orduta erdiko ikuskizunean, nola ikuskizun osoan, publikoan aur bat telefonoarekin dago. Horrek gurasuak baimendu du. Gurasuak telefonoa eman dio, eta esan dio, baldin bat zaizu gustatzen, hemen lasai egon. Eta ez da konturatzen heldu hori, ze arrarua dan egoera hori. Zu ikuskizun ikusten nahi zea, disfrutatzen nahi zea, mendekotasun horri buruz egiten nahi gea, publiko osoak mezua ulertzen nahi du, eta bapatian zure seme alaba, hor dago telefonorekin ordu osoa, ikuskizun batean gustatu alzaio edo ez, baina ez dio aukerarik eman. Agian interesatu altzitzaion, oso estenaratze bisuala daka, argiztapena, muntaia handia da, komedia, aurretzako komedia puntu alto daka, baina ez dio aukerarik eman. Zuzenean, hasi baino lehen eskrola egin du, pasa egin du ikuskizuna. Esan dio, ez dut nahi. Arrarua da, ezta? Eta, justu pixkat horregatik ateatzen da sentsazioaken gai hau, ezta? Jorratu nahi izana.
Justo, arretaren ere galdetu behar nizun, hain zuzen ere, izan genuen hemen ipuin kontalari bat, duela aste pare bat, eta berak eramaten du, ezakit, 20-30 urte ipuina kontatzen, eta berak erraten zuen ikaragarrizko aldea sumatzen duela gaur egun aurrek nola erantzuten duten, eta batez ere pandemiaren ondotik, erraten zuen, hor akaso izan ditugu ez, oraindik gehiago pantailetan, akaso hori hausnartuko duzu ere bai, ez dakit, baina hoxen ez, hor, izan ditugu etengabe estimulu guzti horiekin, eta berak erraten zuen, orain, momentu honetan, bereziki zaila dela aurrei, ez, mantentzea arreta. Gaur egun, ez dakit ipuin kontalari horren kasua den, ezta, baina orain dela urte batzuk mugikorrean gure entretenimendua testu bat zan Twitter. Twitter pasa zan, Instagramen itxi zan, eta irudi estatiko bat zan. Orain irudi estatikoa ja asko ez daigu interesatzen, orduan bideo behar dugu, baina TikTok dakagu eta bideo hori oso laburra da. Eta bideo labur horretan istorio bat kontatzen dute. Naiz eta txiste bat izan edo, baina istorio moduko bat da. Minutu batekoa. Orain ni magua naiz, magia egiten dut, magia teorikoki ja interesa sustatzen duen kontu bat da, aurrak ja abertze egiten duen, eta sentsazioaren kasuan egia da formatu txikiko ikuskizunak ditugula, baina, bueno, eszenografia bat dago, eszenaratze bat, elementu bisualak, objektu arraroak, argiak, soinua. Guzti hori kentzen baldin badiozu eta ipuin kontalaren kasuan bakarrik pertsona bat hitz egiten baldin bada, eta ez da minutu bateko ipuina kontatuko dizuna. Zaila da, ziur nago bere intzago pilo aldatu dela. Eta ez bakarrik ipuin kontalaren entzat, antzerki obra baten. Azkenean ere ikuskizunean, naiz eta argumentu bat dago eta mezu bat dago bukaeran ulertzeko dana ikusi behar izan duguna, bueno, jokuak estena solteak dira, ulertu ezakezu bat, beste batean ez baldin batzuk kasu nahi ez dezu egiten eta hurrengoan berriz gehitzen zea, baina antzerki obra batean edo jarraitze zu filma batean bezala, edo orain modan dago ez da horren atea da Avatar, 3 ordu eta 15 minutu. Eta ni pentsatzen aur batek 3 ordu eta 15 minutu pantaila bat behiratzen, benetan zaila da. Eta ez aurri buruz egiten duen, ez dugu bakarrik 5 urteko aur bati buruz egiten, 10 urteko aur bati buruz egiten du, eta 16 urte bati buruz zen, 16 urterekin oraindik okerrago dago kontu horrein. Beralakotasun hori oraindik gehiago nabaritzen da. Hortaz, bueno, publikoa eraldatzen dago, ez dago hori saihesteko modurik, gu egin behar duguna da, gu eraldatu eta bilatu nola pixkat horren parte izan, zoritxarrez horren parte izan behar geha. Porque pasa honek eramaten digula, ez, oia, hausnarketa sakonago bat, eramaten digu alako arretaren karrera moduko batera, ez, zeren Avatarrek orduen mantentzeko 3 orduz, behar ditu sartuare estimulo gehiago, baina orduen ere, ohitzen du publiko, oraindik ere estimulatu egotera, eta hausen da, ez, amaigabeko zirkuito. Hoi da, nik brometan nire lankideekin esaten nun, 4-5 minutu ero petardo bat bota beharko genuke esan. Eta guztiak esango lukete, zer datza. Eta horrela, jendearen arreta mantenduko zenuke. Orduan, azkenean egiten duguna hoi da, petardo budukoak bota, baina petardo berbalak, musikalak, eta denbora guztin parte hartze asko egotia. Bereik parte hartze dutenean desberdina da, esartzen dinean baino. Eta parte hartze askotan publikotik galdera eta erantzun bat izan daiteke, baina bereik aktibatu egiten dira, pentsatu behar dute. Pentsatu dute indarrez, erantzun bat bota behar dute. Ez da, zuk bota aiera galdera bat eta... Orduan, bueno, olako gakuak edo sortu behar dira, pixkat jendea horregoteko, bai. Arretarena, sekulako kontua eta gainera ere kontu nebagu sozial eta struktural bat ere izaten da. Arretaren ekonomiaz ere solasten dira gaur egun, nola, aipatzen genuen pantailen mundu guztionek eraman digun, hori ez, arreta bera ere, merkantilizatzera, eta arreta gainera, magiaren kasuan, espazio berezia duen zerbait, ez? Zeren arretarekin jokatzen duzu, eraman arretan unbaitera eta ez, gero bertze zerbait. Hoi da, bai, eta nabaritzezu asko publikoan noiz arreta mantetzen duen eta noiz ez. Horretik azkenean ikuskizun berri bat ateratzen zuenean, lehenengo emanaldi proba izaten dira askotan, batez ere ikusteko hemen arreta galdu da, zergaitik, hau aldatuko dugu, hau moldatuko dugu. Eta gaur egun askotan arazo hoi da, arreta. Ez da magia kalitatea, ez da historio kalitatea, batzutan hori gure publikoak arreta galtzen du eta zergaitik galdu du. Zerbait gaizki egin dugu eta askotan estimulu falta. Da, orduan, bueno, hoi da gaur egun ikusten dut dakagun erronka zailena, gogorrena. Arreta, magiaren materia prima, gurea ere bai, eta hortzen egin barko dena landa. Bertze galdera bat egin nahi dizun, aprobetxatu zen dela, zeren magian ibiltzeaz gain, ilusionista magiaren munduan, baina baita ere showman kontuetan ibiltzen zara, aurkezle, eta aprobetxatu nahi nuen galdetzeko, jendea unitzi, ematen digu normalki ez, beldurra, errespetor, jendea aitzinean solastea, ez dakik, galdetu nahi nizun gakoren bat, ea laguntzen aldigun,
hori, jakiten nola transmititu ongi historiak, nola solastu publikoa itzinean, zer egiten aldugu? Bueno, nire kasuan, nik sortua dakan pertsonaia, Odei Magua pertsonaia hori, ezkena ez naiz ni, eszenatokira ateratzen dan pertsona. Justu nigandik oso kontrakoa dan pertsona bat da. Ez da kalotxarik, nahiko irreverentia da, ironikoa da. Orduan, zaila da nik lotxa dakanean pertsonaira iristia. Zen, azkenin pertsonaia modu oso sendo batez sortua dago. Batez ere gako garrantzitsuena publikoaren aurrean ateatzean, egin behar duzuna ziur egotea da. Zuk zugan konfidantza izatea eta egingo duana funtzionatzeu publikoi gustatzen zaio, gaur publiko hau irabazi berdet, ez nago ezagutzen eta aurkeztu behar naiz eta bukatu behar du esaten Odei Magua zelakoa egin duen, baina nik badakit hori gertatuko dela, aurreko 20etan gertatu delako. Orduan hori da garrantzitsuena. Eta era berean zailena da, zerbait berria probatzen dezunean, zerbait berria egiten dezunean, zalantza horrekin ateatzen zea, ezin da zalantza hori nabaritu, horretik ondo dator pertsonaia sendoa izatea, eta batzutan ongi doa, batzutan, gauzatxuak rematatu behar dituzu ezta, gauzak hobetu, baina ni uste dut gako garrantzitsuena egin behar duzunaz ziur egotea da, zutaz ziur egotea, eta gero gerokoak gertatuko dana pixkat tabla horiek ez da, lan esan ditugunak, jakin zerbait geratzen baldin bada, nola konpondu, nola bideratu berriz, eta batez ere hori publikoak gustora egotea. Ez da berdina ikuskizun oso bat egiten dezunean, edo gala batian 15 minutuko parte hartza egiten dezunean, edo ekitaldi bat aurkezten dezunean, edo produktu baten aurkezpena egiteko, zure magia eskatu dutenean. Jakin behar dezu non zauden, eta gauza bakoitzak bere komunikazio bideak ditu, magia telebistan egiten dezunean, ez da berdina zuzenan egiten dezunean, baino, hortaz, argi izan behar dezu non zauden, zer nahi dezun, eta zein da hori lortzeko bidea. Konfiantzarena, kontu interesgarria, hori bai, zeren badu alako, nola erran, izate profezia autokumplida erraten denez, baldin baduzu konfiantza, orduen ateratzen da ongi, baldin baduzu zalantza, orduen bihurtzen da erreala, ez? Zure zalantza horiek. Kasu horretan ez dakit horretaz gain, igual ere badiren alako gako txikiak, del tipo, bestitu zaite arropa honekin, ez? Laguntzen dizula pixke sartzen pertsonaia honetan, edo nire kasuan ez. Egia da ni beti emanaldiak baino lehen, pixkat erlajatzen saiatzen naizala, mundutik deskonektatzen, batzutan eguntsari bat izan dezu, eta emanaldi bat egin behar dezu, hori ezin da ikuskizunan transmititu noski. Baina ez daude olako gakorik. Azkenen nire gorputzak pixkat emanaldia egiteko tendentzia hartu du. Orduan badaki kotxera furgonetari gotzen zenen antzokira juteko edo dan lekura joateko, gorputza hasten da pixka tonua hartzen, ikuskizun tonua hartzen. Orduan, pixkat, prozesu guzti hori da, ezta, ni ezin naiz oetik altxa eta emanaldi bat egin, ez. Baina, gako berezirik izan gabe, nire egun osoa gorputza prestatzeko prozesu bat da, eszenatokira iristian, Odei Magua pertsonai hori, iaia bakarrik modu automatikoan ateratzeko, batez ere esan duguna, ez beharren bat gertatzen baldin bada, edo konpondu balizateko, iaia pentsatu gabe, ez behar hori dagoenean, zu beste gauza batean pentsatzen egon bertzea, baina hori konpondu behar dezu, hortaz, gorputza nahiko modu automatikoan jun behar du, dana ongi juteko, eta, pixkat ez da, fluidez, hoxe emateko ez da, jendeak ez ikustia, agarrotauta dagoen pertsona bat, urduri dagoen pertsona bat, azkenen oso arraro izango litzateke nire pertsonaia urduri ikustia, justu kontrakoa dalako sobrao bat da azkenen orduan. Batean hori urduri ikustia, baina zure galderari entzunez nahiko automatiko dua dana, eguneko prozesua da azkenean. Kirolariak bezala behar dutela prozesu bat, ez joan konzentratzen, batzuk musik erabiltzen dute. Ongi dago pentsatzea hori ere bai, ez da hitzaldi bat, eman behar baldin badugu edo zerbait, joatea pixketez, sartzen, nolabait ere pertsonai horretan ez agertzea derrepente igual hor, ez? Zaudela pentsatzen izan duzun arazoan eta derrepente. Hoi da, ezin dezuna da, eszenatokia dazu publikora atera, baino 5 minutu lehenago beste gauza batean pentsatzen egon, eta orduan eszenatokia atera eta emanaldia bota, edo testua bota, edo hitzaldia bota. Egiten dezun 30. hitzaldia baldin bada, eta hitzaldi berdina baldin bada, bagian egin dezakezu, egia da. Baina egia da bukatzean, disfrutatu izanaren sentsazio ez dezula izango. Zeren gauza batean pentsatzen sartu zea, ziur aski poso bat egonda hitzaldi osoan edo emanaldi osoan horretan pentsatzen, eta bukatzean, bukatu bezain lehiztera ingo dezuna da berriz horretan pentsatu. Orduan, gertatutakoa prozesu bat izan da, lana izan da, lana izaten jarraitzen du, baina ez duzu disfrutatu, eta azkenin lan hau disfrutatzeko da baita. Orduan, garrantzitsua da momentu batez, mundutik ateatzea, zure munduan sartu, zuk transmititu nahi dezuna argi izan,
Eta ahal baldin bada eta horretarako kapazitatea baldin badezu, zuri sentsazio horretara eramaten zaituen gauza batera mentalki bidea jatzea. Nik ere asko gustatu zaizun ikuskizun batera, edo bizitako esperientzia oso berezi batera zuetera zinen esaten, ze berrituta nago, nik hori nahi dut publikoan hortaz, horrela atera behar naiz, energia horrekin atera behar naiz. Hortxen, aholku batzuk, ongi dago beti jakiteko, zen tokatzen zaigu, gaur egun solastea, beldurra ditzen ematen duen kontu bata, beraz, hortxen, aholku batzuk, Odei magoak emandakoak. Odei, ni baitut bertze galdera batzuk, eginen dizut azkeneko bat, bertzen da hemen luzatuko gara, ez dizut denbora gehiago laburtu nahi, baina bai, aprobetxatu nahi nuen galdetzeko. Magiak berak ez, eta ilusionismoak zer ekartzen alduen ere bizitzara, bizitza normalera, ez? Zeren, bueno, ez dakit, ez? Pentsatzen dut, adibidez, arretaren kontu hori, ez? Baduguna, ez dakit, akaso ematen dizue ulertzeko gizakia bera, ez? Ez dakit, pixket psikologiaz ere ikasten duzu, nola, pues hoi ez, lapurtzeko erlojua batzutan behar duzu, ez? Taktua jarri hor, baina solastu aldi berean, eta orden nola desbideratzen den, ez? Sorpresaren elementua, bueno, erakusten du, ez? Gizakiaz ere zerbait horrek. Hoi da, magia eta psikologia oso elkarrekin doazen bi disiplina dira, eta egia da, magiak erabiltzen dituen disiplina, psikologia tresna hauek, bizitzan askotan ikusten ditugun tresnak diela. Ez da magia, baina bai tresna psikologiko horiek adibidez, publizitatean, telebistan, 20 segundutan historia bat kontu behar dutenean, baino gaina zerbaitetaz konbentzitu behar gaituzte, ezta? Hortxe tresna psikologiko horiek daude, supermerkatuetan, linealetan, denok gaur egun ja badakigu ordenautak daudela, ezta? Bueno, gure preferentzi tresna hauek, zu hemen begiratu behar duzu, produktu begiratu behar duzu edo zonalde hau begiratu behar duzu. Azkenik magian erabiltzen ditugun kontu berdina dira. Orduan, magiak erabiltzen dituen baliabide hauek oso egunerauta daude, beti aldatzen dijoaz, justu ditzen dugu gizartea eraldatzen dijoa, orduan eraldatzen duaz baita ere, baino disiplina askotan aurkitzen ditugun kontua dira. Magiak zer ekar dezake gure bizitzara? Home, magia ilusioa da. Eta klitxea handi bat da magian beti esaten dana, baino beti esaten da publiko helduak aurren begira dateatzen duela, publiko helduak haurtzarora itzultzen diela, eta modu batez edo bestez, egia da. Egia da publiko helduak eta aur publikoak ez dula berdin magia disfrutatzen, hori bere gure ikuskizunetako beste puntu garrantzitsu bat da lan egiten dugunean, ez da, sortzen dugunean. Baina bai egia da batean helduei dakaten gauza garrantzitsuenak entzen digula, ezagutza. Batean magian dana posible da, eta guk ikasita geneukan erregela guztiak apurtu egiten dira. Guk badakigu hau ezin duela egan egin, baina batean egan egiten nahi da. Nola da posible? Orduan kasu horretan bai aurri izatera bultatzen gehala, zen aurrak garenean ia dana posible dela uste dugu, eta justu hori da ikasten duguna, zer da posible eta zer ez da posible. Orduan, magiak nik usteet momentu oso berezi batek hartzen dula, magia ona, hau da, heldu batek askotan ikusi izan duzu iraski mago bat bakarrik aurrentzako zuzenduta dagoela. Oso ongi funtzionatzen horrekin, aur magia infantia ditzen dena egiteko zailenetarikoa da, baino oso enfokatuta baldin badago aurretan, aurrek oso ongi pasako dute, baina gurasoentzat esperientzia arraro bat izango da. Beti ipuin kontaleri bat detera juten baldin bagia, eta bakarrik aurrentzako pentsatuta baldin badago, helduek ez dute pentsatu magia ikuskizun honetan Las Vegasen egongo egina bezala pasako degula, aurrentzako da. Baina familia osoarentzako ikuskizun bat ikuste dutenean, edo helduek helduentzako magia ikuste dutenean, egia da, momentu batez, dana posible dela uste ahal dutela, eta batez ere, esan dakoa, ez da, lortu dezakegu momentu batez, oso erraz dan modu batean bizitzatik aldentzea zen, hemen dana posible da, nola arraio da, eta divertigarria da baita, emanaldira etortzen direnak, bizkat truko harrapatzea edota, eta beraiekin, zentzu honean, beraiekin jolaste ez zen azkenin ez du harrapatuko, eta erronka politxa da baita, ez da ping-pong partia bat bezala da. Zuk botatzea zu saiakera, nik berriz bueltan du orduan. Bueno, nik usteet magia zuzenean bizitzeko oso disiplina politxa dela, eta askotan jende asko ez da juten klitxe asko ditulako, edo magia bakarrik aurrentzako dela pentsatzen dulako. Nik gonbidatuko nituzke, pixkat aukera bat ematera, antzokira etortzera, magiaz disfrutatzera, eta nik usteet, sentsazio, inozo besan da, sentsazio oso berezik inateako dela. Sentsazioak publiko guztientzat da ere bai.
sentsazio publiko osoan, bai, publiko orokorrerako, da, 5 urtetik gora, dana gonbidatuak daude, haurrentzako, helduentzako uneak daude, biok parte hartzen dute eszenatokien, oso ikuskizun bisuala da, jendeak beldurrik ez izatea, ez dut parte hartu nahi, eszenatokira ez zatera nahi, da sei, jor ez dago behartua parte hartzera, esperientzia desberdina da, eszenatoki gotzen baldin bazea, baino ez dezu zergaitik ego behar hortaz, antzokira etorri, familia osoa, Gabonetan adibidez, plan berezi bat egiteko aukera da ikuskizun bat ikustera etorri, eta magia ikusi nahi baldin bazu, hortxe gabiltza sentsazioak leku pilotan, bai. Azkeneko galderatxo bat, badut sentsazioa, artista bezala, mago bezala, ilusionista bezala, ikustea publikoa harritzen eta barre egiten eta zurekin konektatua ez, hori aspertzen ez duen zerbait dela. Hau da, zerbait engantxatzen duena ez, eta badut sentsazio hori urteak egonta ere bai, lortzen baduzu hori errepikatzea publiko ezberdinetan, izango dela zerbait betetzen duena ez. Noski, eta hori erronka puntu badak ere, bai, batez ere, esandako publiko berdin horretan, ezta? Zure ikuskizun bat, 2 ikuskizun ikusi duen publikoa, berriz harritzia, horretako berrikuntza egon behar da, ezta? Dana berri izan behar da, eta aurrekoetara gogoratzen ez dituzten gauzak egin. Hortaz, publiko ikustezunean, batez ere, harritzen eta barre egiten, ezta? Momentu batez, nik behintzat, ni antzerki forofoa naiz, asko gustatzen zait antzerkira jutia, eta disiplina desberdin asko pilo gustoko ditut. Orduan, bapatian, zu hori sentiarazten egotea, zu gain gustoko dakazun sentsazio horiek, ez da? Berrez ere, baina askotan hartzen dit hori. Zuk sentiaraztea publikoa, ondo, ez da, pena merezi du. Eta oso interesgarria zen, azkenean, zuzenean egiten dan epaiketa moduko bat da. Zu ikuskizuna gaizki baldin badua, erreakzioetan ikuste ez du, barre gutxiago dago, edo ez da, hainbeste harridura, bukaerako txaloa, nahiko ispilu oso ona da, ez da, eta azkeneko txaloa flojo bat, zuk nabaritzen ez du, gaur flojoago dabil, edo ez dute hainbeste denbora txalotu, ez da, zer gertatu da. Orduan, politia da publikoaren ganere hori ikustia eta batez ere sentitzea. Atarrabian, 28an, hortzen izan dugu, kultur etxean, Odei Magoa, bertan egonen da, bere espektakulo honekin, nik uste merezitu dela, momentu batean uztea etxeko pantaiak eta hurbiltzea espektakulo horretara, gainera, emango diguna aukera buruari ere eragiteko, eta nola ez, gozatzeko, barre egiteko, eta harritzeko, segurazki ere, hemen txen, Odei Domingorekin, bere pertsonaia horrekin, Odei Magoarekin. Odei, hemen utziko dugu, plazar handi bat. Berdin plazarra eta antzokitan itxoiten zaituztegu beti. Hauxen dena, gaurkoz magazinean asteazken honekin akitu dugu eta bihar hortzeguna ere hemen izanen gaituzue, ez dugulako bertze ezer egiteko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.